Itxe jiraun hori begire, da, zobi zuen Horan, bale. Bakene erkia garano. Ale. Zuk txikitxetik jaso zu proba mundu edo giro hori etxien? Bai, beti danik. Nire etxin beti ondi disek, saldisek eta beti danik, bai. Eta jute zabe bai proba ikusta? Bai, oingitxea jutena, ez dauketelako beste gozatzuk eitxetxua zelako, baina txikitxez beti juten itzen. Aitaz eta amaz beti, daneta. Bai. Gustau edo ez dakit, baina etxin bizi zioten ez june itxena. Bai. Da laguntza zu etxin igual iditxek entrenetan edo bai. Jaten emoten edo entrenetan laguntza dut. Da behin, oin dela zenbat urte izan duten Camino de Santiago? Nik 12 urte neukezela, oinen beretzi eukaz. Oin dela... 7 urte? Bai. Matematiketan txak. Bai. A ver. Zelan etorri zan ibilbide hori edo viaje? Nire ama, ordu neuen nire itxeke iban, ni jaixoten itzeni, bondo urtengo basan dana, berak 50 urte eukezela, Camino de Santiago ingo bala. Niaz, eta nik espane banai, bera bakarek ingo bala. Eta zenba denboran izan dute? 21 egun pentsetot, da egun deskantzo edo 22, holako bat. Eta nun azitxe? Rontez bai esen. Eta nunik izan dut kostatik edo barrukalik? Barrutik. Eta saldixa zeue bixo bakarrik? Bai, geu bixo bakarrik, jateku geuk, dana geuk. Eta lo eta? Lo albergiten edo topete genuen lekun. Bai. Oin zaldi bat dukuzu edo ustakit? Bai, bat. Eta karreran eta hartu duzu? Bai. Bai. Nun? Normalin Gipuzkoan eitzen di karrera gehienak, eta izeten dio zelaixetan edo bestela plaixetan. Eta hori mundu bai guztetatez, aldizek eta bai guztetatez. Eta Donostire behin juten hipodromora, bertan ibiltza da ikesta. Baina guztintza ikasten? Bai. Da hor txezago zela jute zabe? Bai, inoz bai, azti xeuketen jutena. Da zelan, bertan daukuzu zaldixe edo? Ez, bertakun lagun edi, orduan lagaitxaztie da, bai ikesteko gehiago ibiltzen. Eta zehoz espezialan bide hor karreran parte hartzeko edo? Donostin bertan parte hartzeko bai. Ibilin bizada fitxa bat bizu, bertan eitzeko, baina herriko jaixetan eitzen dizen karreretan, ez tozu bier. Enda galdera gizu. Bai, datorren azti proba? Bai. Sortu da idea hori edo? Bai, egizan ez dakiz, zaitxek esazten, etorren itzen egun baten, da ebakene probanen bizu, darike, bale. Eta esazten jonep esazten, eurek zaldixekin, gero giza probe badauela, da nik idixasen biotela. Mes? Eta entrenau gozu horretako? Ni neuk ez dut entrenau. Baina entrenau ikot, kontizu. Lehenengo aldixe da, Bai, sekule ez dutein. Nerviosa? Bai, nerviosa ez, oitzutena etxin ibiltzen, baina raro itxate. Hor mundu neotini, proban. Plaza urteti hori da. Eta giza proban be hartu izan parte? Bai. Zela urten zan hori? Hori urte zan herriko gaztien bitxartin ez, eta gure kuadrian pentsauen badanok parte hartzi, eta politxe zan, entrenamentuk eta ondo pasete genuen. Gero bertan momentu txarrape paseten izeguz, baina politxa. Probien eran? Bai. Gogorra izango da? Bai, azkenenko minutu bai. Da nunen eiozu, giza proba? Azterriken. Gero iruzu bitzen bai, zelik, eta horretxetan. Eta gero hemen, beko kalin, hau zuen kontra. Naiz eta gogorra izan igual merezi jau? Bai, politxea. Da, hola, amaitzeko anekdotan bat edo, inostu zuki igual txikitxe zaitxaz proba junde edo zeuk zalixaz karreran, Bai, baten adibidez txikixen itzen, ez emat urte, 3 urte neukezan, ez da, benik etxin zaldixe baite eukizeot. Da, neuken zaldi pintxo bat, eta baitxek esazten benga, ipine gainin da emon buelta batzuk, baina leko zarratu baten. Zila barik eta eze barik. Eta nabien, bueltaka, dana zarratu teguen, zenik enekisen montetan. Torri zin lehen guzuk eta sartu zin barrure atizabalik lagaben. Da, klaro, nik 3 urte neukezan bakarrik. Da, derrepenti zaldixe ikusi ban atizabalik eguela. Da, eskapausan, da junzan, eta hostia, horra xekor arte, da, ni eze barik, da, freno banko isen da listo. Enitzen jauzi da, eze bez, baina kriston sustu. Bai.
Jorron txikitxetatik, ez? Bai, beti. Ondo. Bai. Ba hori, Igor zure okurritatu duzizio? Ez, litxura bera, dondetik egia. Da, zeuk aurra begire, jarraitzuko zeunke holan animalixekin. Bai, zaldixekin bai. Osa, nire ametza da Donostiko hipodromon korritzi. Osa, hoxe nahiot. Da, albot, ba, Lortuko. bai. Piskat, ez dakit, igual karu edo da bizimodu edo gogorra edo, Bai, bertatik ez izan bizi. Ze ez da bizitzeko mogun ez da. Baina nire hobixa, nire hori da, así que gustauko baten. Bai. Ba, listo.